kokatuta. Bueno, atzalde honetan esaten da noi. Gaurko hitzaldia aurkeztuta hasi baino lehen pixka bat nahiko nuke gaurko hitzaldi hau kokatzea, ez? Iazko azaruan sortu genuan hezkuntza maixa, eta bertan hartzen da parte bergarako hezkuntza eragile formalek eta ez formalek, ez? Besteak beste herriko ikastetxeek, guraso elkartiek eta bar, ez? Eta azaruan ingenuen lehenengo bileria eta asmoa esan bertan ikasturte horretan bi proiektu jorratziero, bi proiektu lantzia. Batetik eradak izan segregazioan gaixa lantzia, eta ikasturte honetan zehar hortan jardun du. Segregazioan inguruko diagnostiko bat partekatu bat eitxea esan asmoa, egin dugu, eta gaixa lantzen da sakontzen jarraitzea asmoa. Eta bestetik, biharren gaixa esan, hain zuzen gaitxasun handixen kontua, ez? Eta gaitxasun handixekin lotuta bi lantalde sortu zian. Batetik irakasliekin, profesionalekin lotutakoa, eta hortxe ikasturtean zehar irakasle, bergarako ikastetxetako irakasle talde bat ibili da gaixa lantzen, eta gainera hurrengo asteetan daukagu bergarako irakasle guztiok formakuntza bat lotuta gai honekin, eta bestetik guraso talde bat batu da gai hori lantzeko, eta hortxe daukagu Javi Martinez, guraso talde horretako kidea, eta pixka bat esplikatu gozku, ez da nondin nora atorren talde hau, eta pantailan bertan behuztot jarreko dutzuela guraso talde horrekin zelan kontaktua, eroen kontaktua. Bueno, mil esker danoi etortzeagatik, eta gidoi txiki bat prestatu dut. Eta, gure aurkezpena ingo dut, eta, bale? Azkenean, bergarako guraso batzuk elkartu gaba adimen gaitasun handien inguruko lanketa egiteko, izango zen a nivel lokal. Eta udalari esker, aipatu zi esker, gai honekin hasi ga. Eta, kontako pizkat zeintzu diran gure helburuak eta zertarako bataldea hau sortu du. Eta, pizkat taldea sortze da, babesteko edo babestuta sentitzeko. Hasieran geden pizkat sakabanatuta, izadanak aipatu zen sartuta, baina, jendia adibidez nik ez neban ezagutzen. Orduan, batalde batian, sentitzen pizkat babestuta, gure emozioak eta gure errealitatea partekatzen du. Eta gero batez ere aurren hezkuntzan arreta ipintzen du. Talde bat sortzen bozu, daukazu pizkat, jendia daukazu atzian. Eta gero, gure helburua dira, batez ere topikoak amaitzeko. Beti entzun dugu, aurrak pizkat direla distantiak edo bereziak edo beti nota honak atatzen dituzte, eta batzutan hola ez da, gauza ez da hola. Eta beste helburu bat da, aixaldia ekintzak antolatzia. Airean zoze dago, baina, mendika horrera, zoze ingo ekintzak Eta, honekin ja bukatzeko, azpimarratu nahi dut, taldea irekita dagoela, eta gure eskarmentua zuentzat da, eta, zantza ekitu bene dozin familia, hemen gaude, eta hemen atzian daukazu elbidea, edo bestela gurekin harremanetan jarri, eta kitxo. Eta hoin, amaia. Eskerrik asko. Hora daukat, ni badauka ja. Entzuten da, ez? Bai, bale. Eskerrik asko. Lehenengo eta behin bergaran sortu berri den talde honi, baita udalai, talde hori lagundu dauelako eta guztiago antolatzen hor egondalako, eta zer esanik ez gaur hona etorri zareten guztioi, ez? Azkenean zuek gabe, hitzaldi hau etzen ezer izango, eta jakina dan bezala,
Oso garrantzitsua da hemen aipatu duten bezala gaitasun handiei buruz hitz egitea eta pixkat hau aireratzia. Eta zergatik, orain dela 10 bat urte izango da, hau entzunion Linda Silvermani bere hitzalditariko batetan, eta kontatzen zuen ze zaila den gizarte batek ez badu sinisten gaitasun handiko aurretan, gaitasun handiko aurre horiek heztea eta haztea. Izan ere gauza bat ez badegu ulertzen edo eta ez badegu sinisten hortan, oso zaila da horri heltzea. Badakigu gainera aur bat hezteko tribu osoa behar dela, eta tribu hortan danok garela garrantzitsuak. Jakina da baita, gaitasun handiko aur batek ez baditzu bere gaitasun horiek behar bezala garatzen eta aurrera eramaten, egunen batetan galdu egin daitezkela. Baina kontua ez da gaitasunak bakarrik. Abraham Maslouk bere garaian esaten zuen bezala, musikari batek musika egin behar du, artista batek pintatu egin behar du, poeta batek idatzi egin behar du, gizaki bat izan daitekena izan behar du. Hau da, ez da gaitasun kontua bakarrik, baizik eta pertsona bera dago tartian. Jende autorrealizatuak oroar gizakiekiko identifikazio, simpatia eta maitasun sentimentu sakona du. Ahaitasuna eta lotura sentitzen dute, pertsona guztiak familiako kide balira bezala. Hau da edozein pertsona bere onenean dagoenean nola egongo litzateken, eta bere onenean egoteko bere gaitasunak ero bera den hori garatu beharra dauka. Hau da, denok eman beharko genuk edo garatu beharko ginateke benetako gizarte bat sortzea nahi badegu. Orduan, oso garrantzitsua da, adimen gaitasun handiko aurren inguruan ere hitz egitea, hasierako diapositiban ikusi dugun bezala Linda Silvermanek esaten zuen hori, ez? Uler ditzagula, ulermen hortatik abiatuz, hauek ere onena eman dezaten, beraz eskerrik asko gaur bildu zareten guztioi. Eta aurrera eginez. Zenbat dira? Askotan esaten da, asko direla, ez direla identifikatzen, edo nun ditugu, eta ideia bat euki behar dugu, ez? Zenbat diren. Asko dira, bai, egia da, data zehatzak esaten ez dela erresa, batez ere, batetik daudelako identifikatuta daudenak, eta zerrenda ofizialetan daudenak, eta beste batzuk egon daitezke identifikatuta, baina zerrenda ofizialetan ez sartuta, edo familiak bakarrik dakielako, edo abarta abar. Hitz egingo dugu hortaz ere, pentsatu beharko dugu bai, zergatik ez diren zerrenda ofizialetan sartzen, zergatik ez duten familia batzuk esan nahi beraien semea edo alaba gaitasun handikoa delako, zer gertatzen dauk, ze bildur daukagu, nola jasotzen du gizarteak horrelako aur bat, guzti hau hausnartu beharra daukagu, guzti hau naturaltasunez eta aurrera eramateko. Orduan, behiratuko ditugu zifrak ikusteko pixkat bildurgarria direlako. Ikasleriaren 3% behintzat gaitasun handiko omen da. Datu guzti hauek kakotxartean uler ditzazuen nahi dut. Zenbaitek 2% esango dute, beste batzuk 10% ere bai, beste batzuk 15% ere bai. Utzi dezagun 3% jarri detnik, batez ere Euskal Autonomia Erkidegorako garatu den planak ala diolako. 3% kontutan hartzen badegu, Euskal Autonomia Erkidegoan 0,23 ditugu identifikatuta, eta 2,77 gutxi gora bera faltako litzaizkiguke, unibertsitatez kanpoko ikasketetan. Horrela ikusita esaten dugu, 0,2, 0, ez dakizer, zenbaki batzu dira. Baina ja zifra errealetara joaten bagera, eta ikasleak irudikatzen baditugu, begira ze zenbakitara goazen. Matrikulatutako ikasleak goian, 3% zer izango litzateken, hor beltzez, eta identifikatuta ditugunak. 860 ikasle adimen gaitasun handiarekin, 1919-20 ikasturtean. Falta direnak, 10.452. Hoietatik gehienak neskak gainera. Beraz badaukagu, zer entzun, zer ikasi, zeri begiratu, eta abar. Batez ere, nik uste ez dela sinisten ez degulako kontu hontan, baizik eta orain arte ez gera jarri honi begira, edo ez digu inor kontatu, edo ez dugu aukerarik euki, beraiei begiratzeko, eta nik bai sentitzen dut, jada gizartea badabilela aldatzen, eta zuek zarete honen erakusgarririk honenak, bai gizartea eta gizartearen barruan bai eskolak, bai familia eta guzti hau badabilela aldatzen, beraz zifra horiek poliki-poliki goruntza doaz. Eta zergatik gertatzen da hori, ez, lehen esan deguna, zergatik ez ditugu identifikatzen,
Googleen superdotado begiratzen badugu adibidez, irudi hauek ikusiko genituzke. Batetik, irudi esaltzen zaizkigu. Bestetik horrelako albisteak. Oso gazte direla, ez dakit nolako lorpenak egin dituzten neskatoak eta mutikoak. Eta bai, hauek ere gaitasun handikoak dira, baina hauetaz gain, beste betaurreko batzuk ere jarri eta beste askori ere begiratu behar diegu. Eta zeintzuk dira? Bueno, zeintzu diren ikusteko, lehenengo, ikusi behar dugu, ea ze betaurreko dauzkagun garbitu beharrak. Askotan, jarrita dauzkagun betaurreko horiek, mitos edo egiak ez diren usteekin zikinduta edo, nola baita esateko estalita egoten direlako. Orduan, goazen ikusten, ze mito eta ze realitate ditugun. Lehena, dena goiztiarrak dira, eta beraien ezaugarriak txikitatik erakusten dituzte. Ze uste dezu, egia edo gezurra? Gezurra entzuten dut hemendik. Bai, gezurra denok? Bale, egia da. Gezurra da zergatik denak jartzen duelako. Egia da denak ez dira goiztiarrak, baina asko bai. Orduan, goiztiartasuna ikusten degunean, adi egoteko kontua da. Alere, egon daitezke batzuk goiztiartasuna ez erakutsi, eta beranduago erakutsiko dizkigutenak ere. Bale, arlo guztietan emaitza honak lortzen dituzte. Gezurra entzuten dut hemen. Beti gezurra? Ez, hor dago kontua. Hau da, badaude batzuk oso emaitza honak lortzen dituztenak, hoiek dira normalean errezen identifikatzen ditugunak, behintzat eskola eremuan, eta baita etxean ere askotan, baina ez da gehiengoaren errealitatea. Orduan, karo, emaitzei begira, errendimenduari begira baldin bagaude, beste asko errendimendu hortara heltzen ez direnak pasatu egiten zaizkigu. Orduan, hau, batzuk bai, baina ez denak. Gero ikusiko dugu gainera, denak hamarrekoak edo denak emaitza honak eukitzak ere ez duela esan nahi ikasle hori ondo dagoenik. Dakigun gauza bakarra momentuz da oso emaitza honak lortzen dituela. Hortik aurrerakoa begiratu egin beharko genuk, aipatuko dugu gero. Bale, adimen kozientea edo CI-a 130 baino altuagoa dute. Egia edo gezurra? Gezurra eta beti ez, entzuten da hemendik. Bueno, begira, ez beti, hori da. Hau da, egia da, adimen kozientea 130 bez muga bezala egon dela urte askoan, eta gertatu da ikasle batek 129ko adimen koziente bat eduki ondoren gaitasun handikoa ez dela esatea ere, baina hor gauza asko begiratu behar dira, eta gaur egun ja onartzen da 130 inguruan eta 130etik gora gaitasun handiko izango genukela, baina ez dauka zertan zenbak hori eman beharrik zergatik. Ebaluazio bat egiten degunean momentuko argazki bat o momentuko ebaluaketa bat delako, eta faktore asko egon daitezke hor pixkat gora edo behera egin dezaketenak. Ez dute estimulaziorik behar, bakarrik aurrera egiten dute. Gezurra entzuten da hemendik. Bai, gezurra da eta gainera ez bakarrak aurrera egiten dutela, esaten gabiltzan bezala laguntza behar dute, eta gainera gehienetan bestek baino estimulazio gehiago behar dute lehenago hartzen dituztelako gauzak eta lehenago aspertoi direlako. Haur ezegonkor eta ahulak dira, besteekin alderatuta pixkat. Egia edo gezurra? Ez dakit, entzunde bat. Agian hau da, sailenetariko bat horrela erantzuten, izan ere, ezegonkor eta ahulak direla oso errotuta dagoen mitotariko bat da. Baina ez da egia. Orduan hor zerbait sortzen zaigu, bai badakit horrela egoten direla, baina agian badakit baita ez direla zerbait. Zer gertatzen da? Ikerketek gero eta gehiago erakusten dute adimen gaitasun handiko ikasle bat, adimen gaitasun handiko izateagatik, ez dela besteak baino ezegonkor edo ahulagoa arlo emozionalari dagokionean. Zenbait ikerketek alderantzizkoa ere erakusten dute. Hau da, alderdi emozionala edo heldutasun emozional hori handiagoa edo sakonagoa eta hobeto eraikia dutela ere. Baina, gertatzen dena zer da? Haur hori txikia denean,
ez badiogo erakusten, bera nor den, berak nola sentitzen duen, bera guzti hau nola bizi duen. Hau da, ez badu bere burua ulertzen, da bere burua ulertuaz, ingurua ez badu ulertzen, haur ez egonkor eta ahul bihur daitezke. Ez dakitelako ondo nortzu diren eta ez dutelako ulertzen zer gertatzen den. Horrek egiten ditu normalian ez egonkor eta ahul. Beraz hau ez da egia. Batzuetan beren adinkideekin harremanetan zailtasunak izaten dituzte. Egia edo gezurra? Egia entzuten da hemen, asko, batzutan, beste batzuk, hori da batzuetan. Bau egia da, bai. Egia da, beraien adinkideekin, zenbait momentutan zailtasunak izaten dituztela. Gero ikusiko dugun bezala, gauza badelako adin kronologikoa eta beste bat da adin mentala. Hau da, nik zenbat adin o zenbat urte ditudan mundu honetan, eta beste bat da nire pentsamentua ze adinen pareko dagoen gutxi gora bera, nire adin mentala. Orduan, egoten dira askotan, bademagun 10 urte eta 14 urteko baten adin mentala eukitzia. Orduan, karo, zenbait momentutan hor bat egitea kostatu egiten zaie. Bai interesak direla, bai jolasteko edo lanak egiteko modua dela edo mila arrazoigatik. Orduan, horixe. Ez du esan nahi arazodunak direnik, baina bai batzutan kostatu egiten zaiela. Bale, orokorrean bakartiak dira. Egia edo gezurra? Gezurra entzuten da hemen altu. Ba oso ondo, esan dezuenok. Hau gezurra da, eta normalian oso sozialak dira, eta asko gustatzen zaie gainera beste batzukin gauza partekatzia. Zer gertatzen da, zenbait momentutan gero ikusiko dugun bezala, eta lehen aipatu dugun adin mental, adin kronologikoak guzti horien gatik, eta abar, beraien interesak direla, beraien jolasteko edo lanak egiteko modua dela, zenbait momentutan asko erosoago da gaude bakarrik. Ez dutelako konexio handirik sentitzen, baina horrek ez du esan nahi bakartiak direla. Horrek esan nahi du, lehenengo urteetan, lehenengo momentu horietan oso garrantzitsua dela beraien antzekoekin bat egitea. Nirik hemen entzunuenean adibidez Bergaran talde hau sortu zenutela, gaitasun handiko aurra dituzuen gurasoena, esan nuen ze ongi, azkenean hor, denok armandu behar gera, baita aurrak ere, eta bizitzan zehar joango dira denera zabaltzen, baina oso garrantzitsua da, txikiak diren bitartean, identifikatuta, sentituko diren, eta beraien zaletasunak eta kontuak partekatuko dituztenekin elkartzea. Zergatik, hor, eroso sentituaz, beraien burua hobeto kokatuko dute, eta ja behin beraiek ongi eraikita daudenean asko zerrazago zabaltzen direlako gainerakoei. Maila soziokultural eta ekonomiko guztietan daude. Oso ondo. Hau egia da. Neskak baino mutil gehiago dira. Agian, identifikatuta bai, baina izatez ez, hor dago kontua. Hau da, egia da, identifikatu mutila gehiago egiten ditugula oraindik, ikusiko dugu gero zergatik, baina hasi gera konturatzen aurre hezkuntzan ere jarri ditugu gauzak martxan, eta gerozta gehiago identifikatzen dira neskak ere. Gezurra da, hau da gutxi gora bera, Euskal Autonomia Erkidegoan daukaguna, baina gutxi gora bera izaten da, jada pasatu dugu hemen, baina bestela 17 mutilak eta 3 neska gutxi gora bera. Arreta espezifikoa behar dute, eta batzuetan terapeutikoa ere bai. Hau egia da. Egia da, eta noiz behar izaten dute askotan arreta terapeutikoa? Aurretik, arreta espezifikoa eman etzaienian. Ezagutu ditut kasuak, eta gaur egun ja bagabiltza hau pixkat puskatzen, baina orain dela urte batzuk, jende askok esaten zidan, beraiek nahiago zutela badazpada, beraien seme edo alaba normal estea. Normal zen hitza, ez? Karo, normal esten gabiltza,
baina normaleste horretan ez gara konturatzen agian bere beharrak ez gabiltzala kontutan hartzen. Eta normaleste horrek gerora ekarri dezake behar bereziak edo terapeutikoa behar izatea. Beraz kontuz, normaleste horri deitzen diogun. Hau da, normalestea da ikasle bakoitzak behar duena emanaz. Beren adinkideekin alderatuta, bilakaera ezberdina duten haurrak dira. Hau da, garapen desberdina daukate. Egia entzun dute hemendik. Egia da, bai. Bilakaera desberdina daukate, bai, zenbait gauza ikasterakoan, da aurrera egiterakoan, bai txiki-txikiak direla burmuinaren garapenean ere, eta hainbat gauzetan desberdinak dira, batzuetaz hitz egingo dugu gero. Beraz, betaurrekoak pixkat garbituta, goazen ikustera. Zer da adimen gaitasun handia? Zer da hain izen potolo bezala, ez? Jarri diegun titulu hau neska mutil hauei. National Association for Little Childrenek dioenez, eta hau da, estatu batuetakoa da, baina gutxi gora bera mundu mailan gehien onartutako definizioak hemendik etortzen direnak izaten dira, erakunde honen arabera, gaitasun handiko ikasle bat litzateke edo talentua daukana arlo batian edo batzuetan bere adinkideekin eta kulturantzekoan dagoenekin alderatuta maila hobea duena edo maila hobea erakusteko ahalmena duena, hori litzateke. Eta horregatik, aldaketa batzuk eta behar dituztela. Hau izango litzateke. Gero hemen mitoetan aipatu duguna, aipatzen du definizioak berak, baina aurrera egingo dugu. Beraz, adamen gaitasuna handia nola ulertzen da? Gaitasuna, gradu bat edo maila bat bezala, hau da, denok daukagu maila hori, baina batzu maila batian da bestiak bestean. Ez da izan edo ez izan, ez daude batzu gaitasundunak eta bestiak ez daukatenak ez. Lerro bat da, eta lerro hortan denok kokatzen gera nun baiten. Beraz, ahalmena edo gaitasuna da daukaguna. Beste kontu bat oso desberdina da errendimendua edo bikaintasuna. Eta eskolan ikusten duguna guk normalian, izan daiteke ahalmen edo gaitasunaren islada. Eskolan edo etxean edo beste gauza askotan, baina erakusten dutena errendimendua edo bikaintasuna izaten da. Ahalmena izkutuan egon daiteke, ez dauka zertan. Orduan askotan zer gertatzen da, errendimendu ona erakusten ez duena edo bikaintasun hori erakusten ez duen ikasle bat, pentsatzaten dugu, nola izan behar da gaitasun handikoa, justu-justuan aprobatzen du nire ikasgaia, edo besteek lau fitxa egin dute, honek bi bakarrik egin dituta, nola izango da? Hor, beste gauza batetaz gabiltza ikasten, hitz egiten barkatu. Hor gabiltza, guk eman diogun hori, zenbateraino egin duen edo ez duen. Ez dauka zer ikusirik honekin, beste kontu badaia, norberaren ahalmena eta hori ja, ebaluazio batekin ikusi beharko litzateke. Zer behar da hori gertatzeko, errendimendu edo bikaintasun bihurtzeko ahalmen hori, aukerak behar dituzte, laguntza behar dute, motivazioa, izakera, autoestimua, hau da, beraiek preste egon behar dute eta inguruak lagundu egin behar dute, diete laburbilduz. Beraz, hori da daukaguna, gaineren eredua, norbait begiratzea nahi badu argien erakusten duena, eta berak esaten du, ikasle hauek bai dira, neurri batian, gainerantzekoekin alderatuta, zenbait esparrutan, ahalmen handiagoarekin datozenak. Baina, gero, bilakaeraren arabera, bihurtuko da edo ez, hori errendimendu. Eta horretarako, hor gaude gu ere goian, faktores ambientales jartzen duen hortan, ez? Izugarrizko eragina dauka, familiak eta ikastetxeak, bi eragile nagusiak gara. Rentzulinen eredua, kontutan hartzekoa baita, baina jakin baita, zenbait momentutan, dena ez dela agertuko. Egon daiteke zirkunferentzia horietako bat, egoeraren arabera eta abar, egon daiteke zirkunferentzia horietakoren bat, estalita. Eta eredu guzti hauek, fijatu bazarete definizioan, gaitasunaren inguruan mugitzen dira, ez? Gaitasuna daukate hildo nagusi bezala, eta hortik datoz. Galton eta Terman dira, beste batzuk ere badaude tartian, baina batez ere gaitasun handien aitatzat bezala hartzen diren biak. Ikartzen hasi zirelako, eta testak eta asmatu zituztelako, eta abar, historia luzia da.
Baina, beste aurpegi bat ere ekartzea nahi nuke gaurkoan, eta aurpegi hau Leta Hollingworth da. Emakume honetaz ez da inbeste hitz egin, baina besteak gaitasun handiak edo adimen gaitasun handia batez ere gaitasunei begira azaltzen zuten bitartian, bera altxatu zen hainbat eta hainbat gauza aldarrikatzeko eta esateko. Kontuz esan zuen. Eta batez ere ez esaten zuen. Ardura nagusia haurraren zoriontasuna izan behar duela. Ez hainbeste errendimendua gaitasuna egiten duen ematen duen aur baizik eta aurren zoriontasuna. Eta zoriontasuna pertsonaren barruan dago. Pertsona bera da landu behar dena, ez bere gaitasunak soilik. Horretaz gain, zeintzuk izan ziren bere ekarpen nagusiak? Begirazetan garaitakoa den gutxi gora bera, 20. mende hasieran, eta ze esan zuen, adimen gaitasun handiak arlo sozioemozionala ere baduela. Horretaz gain, neska eta mutilen inteligentzia parekoa dela. Zenbait kasutan ikerketak egin zituen berak ere, eta ikusten zuen gainera txikia ziren bitartian, zenbait ikerketetan neskek altuagoa eman zien mutilek baino. Zer gertatzen zen gero? Sozializazio prozesuakin, baina pubertaroaren inguruan eta ondoren, hasten zirela mutilak gehiago agertzen neskak baino. Eta horretaz gain, aipatzen zuen, guzti horregatik, aipatzen gabiltzan guztiagatik, esku hartzeko momentuan, ez ahalmena edo errendimendua baizik eta aurra bera eduki behar dugula buruan, aurra izan behar dela erdigune. Pixkat berandu xeago, Poloniak psikiatra ospetsu hau etorri zen, Kazimir Dabrowski, eta Dabrowskik bere desintegrazio positiboaren teorian zezaten zuen. Emozioen lehentasuna noktasunaren garapenean. Noktasuna garatzeko emozioak izugarrizko garrantzia dute. Eta norberaren noktasunarekin gaitasunak hobeto garatu daitezke edo okerrago baita. Orduan, norberaren izakerak, emozioak eta guzti horrek izugarrizko garrantzia zuela ikusten zuen. Ze ikusten zuen baita? Dinamismoak ematen zirela. Dinamismoak edo mugimenduak direnak egoera batetik bestera pasatzerakoan. Agian konfort zona batetan bagaude, beste egoera batetara pasatzeko edo. Eta zertaz konturatu zen baita, egoera horietan, zenbat eta adimen kozientea handiagoa izan edo gaitasun altuagoak eduki, kognitiboki, orduan eta gorabehera handiagoak izaten zituztela. Hau da, emozioen arloan, adimen gaitasun handia ez duen, edo kognitiboki hain aurreratua ez den ikasle batek, bere uinak, zaten badegu, hola mugitzen direla, hau da, ondo dagoenian hemen dago, eta ez hain ondo dagoenian, horrela mugitzen bada, gaitasun handiko ikasle bat agian ondo dagoenean hemen dago, eta triste dagoenean hemen dago. Orduan ikusten zuen, bere intentsitate emozionalak eta sakontasun emozionalak handiagoak zirela. Eta horretaz gain, zenbait momentutan, oso modu bizian kanporatzen zituztela barruan zituzten energia horiek eta batez ere 5 arlotan nabaritzen zela. Zeintzu ziren? Psikomotora, zentzumenei dagokiena, irudimenarena, intelektuala eta emozionala. Azken bia gaitasun handikoetan beti ematen direnak, edo ia beti behintzat, eta besteak ere askotan. Psikomotorak zezatia nahi du, barruan daukan energia edo egon ezin edo mugitu behar horrek, askotan asko mugitzera eramaten dituztela edo ikasgeletan edo etxean baita, geldi ezin egotera. Eta horrek eraman gaitu urte askotan, horrek beste arrazoi batzukin batera, baina horrek eraman gaitu gaitasun handia hiperaktibitateakin nahastera. Oraindik ere, hainbat aldiz, pentsatzen da gaitasun handia daukan ikasle bat hiperaktiboa izan daiteke, hiperaktiboa dela, diagnosi okerrak askotan egoten dira. Egia da baita, biak batera ere eman daitezkela, baina ulertu behar dugu, zenbait momentutan mugitu behar handia izaten duten ikasleak direla, edo asko hitz egin beharra. Eta, oso ondo tortzen zaila adibidez, kirola, mugimendua eta horrelako gauzak. Zentzumenei dagokiena ere bai, irudimenarena eta baipatzen gabiltzana, intelektuala oso motivazio handia eta indar berezia beraien nahi dituzten gauza edo lan intelektualetan murgiltzeko eta arlo emozionala ere bai. Orduan, pixkat Dabrowski eta Leta Hollingworthen gandik ikasita 1981an, eta fijatzen bazare da aurreko definizioa esan dugunaren urte berbera da,
Mundu mailako aditu talde handi bat elkartu zen, esain handia, baina aditu talde bat elkartu zen, eta esaten zuten, gu ez gaude ados, orduan emate zen definizioarekin, guretzat adimen gaitasun handiko ikaslea beste zerbait da. Guk ez dugu horrela ikusten. Guretzat, bai gaitasunak hor daude, arlo kognitiboa hor dago, hori dena bai, baina hori baino gehiago da, ez? Eta honela zioten, adimen gaitasun handia garapen asinkrono bat da. Hau da, bere bilakaera, ez dijoala adinarekin, 6 urte baditut, dena 6 urteko bat bezala, eukidezaket, emozioak loan adibidez 6 urte, kognitiboan 12, arlo psikomotorrean beste bat, eta pixkat, gora berak dituena. Non gaitasun kognitibo aurreratuen eta intentsitate altuen kombinazioak, kualitatiboki, ohikotik ezberdinak diren barne esperientziak eta kontzientzia maila sortzen dituen. Hau da, mundua ikusteko beste ikuskera bat dute. Hala bizi badute, modu intentsoagoan, modu sentiberagoan, kognizio aurreratuak izan nahi du baita, gauza gehiagotaz konturatzen dirala, edo beste erabatetara, orduan, beste realitate bat ikusten dute askotan. Eta hau gainera, haunditu egiten da, asinkronia hau, edo adimen kontziente hau, handiagoa denian. Eta hori dela eta lehen esaten genuna, ez? Hori dena eta aldaketak behar dituzte, ulermenetik hasitakoak batez ere, beraiek ulertzetik, bai familien aldetik eta bai ikastetxe edo hezkuntzako orientatzaileen aldetik. Orduan, azkenean gabiltza hizketan, bai gaitasun handiak dituzten ikasletaz gabiltza, baina baita errealitatea kualitatiboki era ezberdin batetan ikusten, ulertzen eta interpretatzen duten zerebro bati buruz. Hau da, labur bilduz, askotan esaten dena, ez? Ordoa, informazioa sartzen zaie, surtoinetik sartuko balitz bezala, eta behin, gora heltzen denian, dena zabaltzen da. Informazioa oso erraz zabaltzen zaie, eraberean konexioak egiteko erraztasuna daukate, eta asko sobeto lan egiten dute beti, osotasunean, modu linealian edo sekuentzialianen baino. Hainbat eta hainbat ezberdintasun ikusi da, lehen pentsatzen zen eta uste ziren gauza, gaur egun jada neurozientziak erota gehiago ikertu ditu, ez nahi sakon sartuko guztietan, baina bai anatomikoki eta bai funtzionalki. Adibidez, bi hemisferioen artean lotura handiago egotean, konexio handiagoak daude eta bi informazioak hobeto erabiltzen dituzte, elkarrekin, horretaz gain, eraginkortasun neurala handiagoa izaterakoan azkarrago ikasten dute eta ondorioz errepikapenak ere gutxiago behar dituzte eta gauzak errazago ebatzi. Informazioa azkarrago transmititzen zaie, beraz azkarrago jasotzen dute dena, erabakiak hartzeko trebetasuna eta ikusi da baita sentitzeko almenarekin lotuta dauden burmuineko parteak ere garatuagoa dituztela. Eta hor dago, lehen aipatu dugun, sentiberatasun hori, eta hiperkitzikagarritasun sentsoriala handiagoa dutela. Labur esan da, hauek dira batzuk, eta guzti honet darabaltza baita, lehen esan deguna, adin mentala eta adin kronologikoa zenbait momentutan ikusiko ditugu desberdina daukatela. Eta zer dago, adin mentalaren menpe edo horren baitan, hauxe, benetako adizkidetasuna. Hor lehen mitoetan aipatu deguna, ez? Edo bakarrik, edo lagun gutxi, edo abar. Adin mentalaren menpe dago, benetako adizkidetasuna, haugaren jolasaren edo lanaren sofistikazioa, umorearen heldutasuna, zen etikoa, eta munduaren edo inguratzen gaituenaren kontzientzia. Beraz, gure ikasgeletan, ikasleren baldin badaukagu, demagun, 9 urteko gela batetan gau, 9 urte adina daukatena, eta 13 urteko adin mentala badauka, pentsa, zenbait momentutan nola sentituko den, nola aurkituko den neskato edo mutiko hau. Eta zeintzu dira, adimen gaitasun handiko aurren, ezaugarri orokorrak. Hori pixkat orokorrean, gaitasun handia zer den, baina ezaugarri orokorrak. Norbait eusartzen da bat botatzen? Ezaugarri bat. Ez? Badaki zuela. Azkarrago ikasten dute?
hemen daukazuen norbaite begiratzea nahi badute ezaugarriak eta kontuak, ni gaur Turonen zerrenda ekarri dut, esanguratxoa iruditzen zaidalako, baina bueno, hauetan ere badaude hainbat, eta gainera oso dokumentu interesgarriak dira, bertan ja adineka hainbat ezaugarri eta abar aipatzen zaizkigulako. Baina bueno, guraso eta irakasleentzat beak eta zerrenda bat, denbora asko hartu gabe, aipatzea nahi dut. Batez ere, ezaugarri hauetako asko betetzen direnian, komen izaten delako ebaluazio bat egitea edo gaitasun handikoa izan daitekeenaren susmoa ja piztuta eukitzea eta zerbait egitea. Txiki-txikitatik oso adi egon ohi dira. Egia da, ikastetxe askotan irakasleek esaten didatena. Bai, hori agian egia izango da, baina beraien nahi dutenari ez nik esaten diodanari. Eta bai, hori gertatzen da. Adi egoten dira, baina beraiek nahi dutenari. Orduan, hor dago ez, askotan saiatu behar dugu, ematen diogun hori erakargarria izan dadila, beraientzat ere. Azkar ikasten dute eta ideiak erraz erlazionatzen dituzte. Informazio asko gordetzen dute eta oroimen ona. Kontuz, esaten diegunean, datorren astean ez dakiz zer egingo dugu. Edo, bai hori hilabete barru, orain ez, baina hilabete barru gogoratuko dizu. Orduan, esaten dezuen hori, benetan, betetzeko izan dadila, oroimen ona denerako, eta batez ere komeni zaien hortarako, zezanik ez. Ezoiko hiztegi aberatsa, eta beraien adinerako esaldi egitura konplexuak erabilioi dituzte. Batzutan ikusten ditugu txiki-txikitatik, bagian 4 urteko mutiko bat, eta nunbaiten entzun du, edo ikasi du, baizik eta esaldien lotura, eta bestela ere esaldi potolo edo luzeagoekin hitz egiten dute, eta agian bi esaldi potolo eta gainera baizik eta loturarekin lotuta ez, orduan zaten duzu, hau, bueno, oie bai, edo baita hainbat ipuinetan edo lokutan hitzak entzun, eta gero hitz hori beraien eguneroko hiztegian erabilinik entzun dut adibidez, zaztegi esan bat urte eukiko zituen. 4-5 urteko neskatoe bati bere eguneroko hiztegian oinordetzan hitza erabiltzea, ez? Ikusten nire bizitzan ez dakit 3 aldiz irakurriko nuen, entzuna zeukan da erabili, entzuten duen hori hor daukate. Orduan askotan zantzuak izaten dira, hizkuntza adibidez, zantzua handitariko bat da gaitasun handiena. Ez denena, baina bai askona. Metaforak, ideia abstraktuen ulermena, hitzen jabardura, zenbaki eta asmakizunak tartean dituzten problemak ebastea gustatu izaie. Hein handi batean autodidaktak, irakurtzen eta idazten eskolaurrean hasioi dira. Asko bai, baina egia da baita, askok badakitela eta ez dutela erakusten. Hori ere egia da. Inguruak ez baldin badie bide ematen pixkat dakiten hori erakusteko eta beraiek ez badira dakiten hori erakustea nahi dutenak, gehiagok jotzen dute eskutatzera erakustera baino. Orduan garrantzitsua izaten da zenbait momentutan, adin horietan dauzkagun ikaslei aukerak ematea. Zenbait gainera, bi errealitate desberdin bizi dituzte etxea eta ikastola edo eskola. Agian etxean marrazkiak modu batetan egiten dituzte eta eskolan beste era batera. Eta etxean galdetzen diozunean zergatik egiten duten hola, agian ikastolako bezala, dabiltza etxean egiten, eta galdetu behar zergatik egiten duen hola, edo ea orain desberdin marrazten duen, eta bereien erantzuna izan da, eski ikastolan horrela egiten da. Karo, joaten dira ikusten, inguruak nola egiten duen, beraiek ere horrela egiteko. Orduan gauza bada zer dakiten, eta beste bada zer erakusten diguten. Ezoiko sakontasun emozionala, sentimentu eta erreakzio biziak eta oso sentiberak, lehen aipatu deguna. Pentsamendu abstraktua, konplexua, logikoa eta intuitiboa, txiki-txikitatik. Idealismoa eta justizia zentzua normalean baino lehenago agertu hoi da. Oso arduratsuak izan hoi dira baita gai sozial, politiko eta injustizien gantik, zezanik ez bai pandemiak, bai gerrak eta horrelako gauzak, baina hori ez da egin behar, baina hori gaizki dago eta hori zergatik, eta izugarrizko nahigabeak zenbait momentutan ere izaten dituzte. Arreta luzaroa manten dezakete eta iraunkortasuna eta kontzentrazio handia dute beren gustuko egitekoetan. Beraien sentimenduengatik arduratu egin ohi dira eta ez na daudela amets egin ohi dute, hau da irudimena handia izan ohi dute,
bai esna daudenian ere, baina irudimen handi horiek eramaten ditu asko, beraien sentimentu ez ere gauza asko pentsatzera. Askotan norbaiti zerbait gaizki egin badiote, nahi gabe, izan daiteke, edo agian aita, baina konturatzen direnean gaizki egin dutela, asko sufritzen dute. Asko. Orduan, beraien buruei, askotan beraiek dira gehien estutzen dutena beraien burua. Orduan, garrantzitsua da jakitea hori guk ez ditzagun gehiago estutu. Beraien burua eta besteen ezintasunaz edo geldotasunaz pazientzia gutxikoak, hori askotan gertatzen da. Hor ikasgai handi bat bai dute ez, jakiteko gauzak saiatuaz askotan lortzen direla, eta ez lehengokoan batzuk bai nahi dute dena lehengokotik eta ondo egitea, zenbait momentutan horrelatera zaie, eta gero, behin da berriro saiatu behar tokatzen zaienien, askori kostatu egiten zaie hor, ez, eta haserretu edo frustratu, edo abar egiten dira, badago hor ikasgai bat. Oinarrizko trebetasunak azkarrago eta praktika gutxiagorekin ikasteko gaitasuna, ikerketa galderak egin ohi dituzte, eta irakasten zaiena, baina urrutiago joan ohi dira. Hori garrantzitsua da baita. Hau da, zenbait ikaslek askotan esan didate, zerbait ikasten dabiltzanean, pentsa eskolan, unitate didaktiko bat amaitu dutela, eta ze moduz ongi, galdetzen diozu, eta bueno, ongi, baina ez dugu ezer ikasi, nola ez dezuele ezer ikasi, ikasiko zenuten, bueno, bai, zerbait bai, baina nire gustatuko litzaidake, eta horazten dira esaten, orduan, garrantzitsua, beraien jakin min horiek zertzuk diren, askotan gutxien espero ditugunak esango dizkigutelako. Interes horta handia edo batzutan konkretua, jakin min oso garatua, amaierari gabeko galderak baita, galdera batei erantzuten diegunean bestea sortzen zaie buruan behintzat, beste gauza bada egingo duten edo ez. Interes handia esperimentatzeko eta gauzak ere ezberdin batetara egiteko, pentsamentu divergentea, umore zentzu zorrotza eta batzuetan ezoikoa, batez ere hitz jokoekin, badaude zenbait gainera nahi gabe, beste batzuk mindu ditzazketenak ere, orduan hor erakutsi egin behar zaie berei ere zenbait momentutan agian lagunek ez dutela ulertzen eta hor batzutan bai egoten da, bereiekin ere hitz egin beharra, eta beste askotan helduen umorearekin gehiago bat egiten dute, beraien adinkideekin baino ez beti, baina bai batzutan. Eta orduan, hauetako ezaugarri asko betetzen direnian, ebaluazio bat egitea komeniko litzateke. Zergatik, ahalik eta azkarren heltzeko kontuari. Eta ezaugarriak aipatu ditugunean, aipatu dugu arlo emozionala, baina guazen arlo emozionalari hobeto begiratzen. Anemaria Roperrek adibidez, ez zuen egiten ebaluazio kuantitatibo edo testetan eta horrela oinarritutakorik, bera gaitasun handiko ikasleentzat eskolatxo bat zeukan, eta egiten zituen ebaluazio guztiak kualitatiboak ziren, eta beraiekin egonda, eta beraiek aztertuta, eta ebaluatzen zituen. Eta berak zioen, beretzat, emozioak adimen gaitasun handiaren bihotza eta arima direla. Emozioak eta sentimentuak hor daude, eta emozioak inguruarekin erlazionatiriko informazioaren aurrean izaten digun erreakzioak dira. Hau da, nik orain emozio bat izaten badet, hori ezin dut kontrolatu emozioa, etorri egin zait daukadan horrekin. Gero, horrek nire barruan daukadan bilakaerak sentimentuak harriko du. Baina hasieran daukadan emozio hori hor dago. Eta aur hauek emozio hori oso bizi, esaten da azalean bertan dena sentitzen dutela. Oso bizi daramate, eta gero hortik abiatzen da baita batzutan izaten duten sakontasun emozional hori. Baina emozioak ez dira gauza txarrak. Urteetan pentsatu izan da, pertsona emozional bat, pertsona ahul bat bezala dela. Eta arrazoia aldiz, pertsona indartsu edo gogorrago bat. Gero ez da gehiago ikusten gabiltza, emozioak beharrezkoak direla, informazioa hobeto ulertzeko. Laguntzen digutelako ingurua hobeto ulertzen, eta baita gu geure burua eta ingurua. Jakin behar dena da, emozio horiek ongi kudeatzen. Eta zeintzu dira ezaugarri emozional bereizgarriak? Aipatzen gabitzenak, zeinkiteko kasun handia, intentsitate emozionaldia eta horrekin lotuta empatia handia, hori elkartzen denean justizia sentimentu oso garatuarekin da, gainera perfekzionismoarekin, pentsa, zer sortzen zaigun hor barruan, ondo daudenian oso ondo, baina gaizki daudenian ere, imaginatuko dugu, nola egongo diren. Eta zer da azkenean?
adimen gaitasun handia eta agian burmuinarekin gehiago lotzen dugu, baina hau da niretzat beraien errealitatea. Hau da, emozioak eta kognizioa elkarrekin doaz, elkarren lagun dira, baina emozioak aurre hartzen digunean, bestearen aurretik jartzen da. Ez dio kognizioari bide ematen. Orduan oso garrantzitsua da arlo emozionala zaintzia. Honek ez du esan nahi, askotan pentsatu dezke emozionalki gaizki dago eta beste ematen arlo akademikoa edo eman behar zaiona bestia gero emango dugu ondo dagoen. Ez, elkarrekin dijoaz, baina batak ez du besteak entzen. Baina egia da, arlo emozionala asko landu behar delako. Gidatu egiten gaitu azkenian. Ni izan naiteke esateko musikan oso ona, pentsa nik oso ondo jotzen dela pianoa, baina emozionalki ez banago ongi, ez deta ondo joko. Edo pentsa lagun artean, nahiko ondo moldatzen naizela, baina emozionalki ez banago ondo, agian, heltzen zaizkidan zenbait gauza, gaizki hartuko ditut, eta nik erreakzio biziak erakutsiko ditut. Orduan, oso garrantzitsua da, beti, dena zaindu behar da, baina arlo emozional ere bere tokia ematia. Eta hau da, ez? Txiki-txikitatik erakusten badiegu, ezaugarri hauek dituztela, ez ni hemen abilen bezala, sermoiba bezala berei kontatuta, baizik eta gauza txikitsua gertatzen zaizkienian, hoiek azalduaz, berari pentsatu eraginaz, edo berari, nolabait esateko espilo aurrean jarri eta nolakoa zarela uste dezu, edo ze uste dezu, bera bere burua ulertzen joaten bada, azkenian garatuz doa. Baina bere burua ulertzen espadu eta aipatzen gabiltzan guzti hau bere barruan badabil, zer gertatzen da? Askotan ez dute ulertzen, zer dabilen pasatzen bere barruan. Nor naiz ni, zer gertatzen zait, eta zenbaitek pentsatzen dute gainera beraiek direla arraruak, beraiek daudela gaizki, eta beste guztia normal eta ondo dagola. Gero azten zarenean hizketan, denekin banaka, eta berei ere kontatzen dezunean hemen deno dauzkagula gure kontuak, eta deno garela bereziak, eta desberdinak, eta abar, azten dira ulertzen, baina beraien burua ulertu beharra daukate horretarako. Eta ulermen hortatik helduko dira bestiak ere ulertzera. Bestela hau heltzen da askotan. Ez dut azkarra izan nahi, edo gehiagotan normala izan nahi dut. Eta normala izan nahi dut, nik askotan entzun dudan esaldia da adimen gaitasun handiko ikasleetan. Normala esan nahi dut esaten dabilen ikasle bat, edo neskat edo mutiko bat, zertan dabil, nolabait esaten, ez zait gustatzen nolakoa nahi zen, edo besteak bezalakoa izan nahi dut, ez? Pentsatzen besteak hobeak direla. Eta hau ez da hobe edo txarrago izatea, da bakoitza dan modukoa. Gu ondo egoteko lehengo geure burua ezagutu eta batez ere ezagutza hortatik onartu behar dugu. Eta horra espagera heltzen ez da erresa. Ez da erresa beste guztia ondo eramaten. Orduan oso garrantzitsua da hau zaintzea. Bestela, begira zaktuk agertzen diren askotan. Suminkortasuna edo azerrea, zaurgarritasuna, edo zein gauza txikigatik, ez? Batutan ematen du, hankapuntetan ibile behar deula, baina ez diote zer egin, Dabidu nola dago, uskeri bat egin, Dabira nola jartzen den, eta kontu guzti horiek. Bakardade sentimentua, goibeltasuna, depresioa, eskola porrota, eskolari beldura, bullyinga, somatizazioak, ikasgelako zaratagatik buruko mina, antxietatea eta tikak, kakik ezin egin edo gauetan pixa egitea, mututasun selektiboa, portaera oldarkor menderatzaile eta hiperaktiboak, eta abar, eta ebar. Hauek, egunerokotasunean entzuten ditudan kontuak dira adimen gaitasun handiko hainbat eta hainbat ikaslerekin. Askotan, edo berandu identifikatu dienak, edo esku hartzea ez denak egin, edo ez dutenak aukerarik euki bere burua ezagututa integratzeko, baina hori egiten denian, txamponak beste aurpegi badauka. Eta beste aurpegi hau gertatzen da, eta askotan gainera. Eta orduan zeukita dutugu, aurraren garapen integral orekatua, hau da, aur hori bere hiru esparrutan, bai akademikoa, soziala eta emozionala hor dihua ondo, autoestimu ona izan ohi dute, beren gaitasun eta zailtasunak ezagutzen dituzte, empatikoak izan ohi dira, lagun ortean ondo moldatzen dira, eta ikasteko eta bizitzaren aurrean motibatuta egon ohi dira, ez? Olako ikasleak dira bestela ondo daudenean, baina karo, aurretik aipatzen gabiltzan hori ere lagundu egin behar diegu integratzen. Bestela zaila da horra heltzea. Eta guzti hau, lehen da bizi, ikaslea beraren onuran da, baina ikaslea edo aurraz gain,
familiek asko sufritzen dutelako, ondoezik dagoen horrelako haur bat etxean dutenian, berdin ikastetxeetan ere bai. Eta gero gizarte osoa, azkenean denon onerako da. Eta horregatik, garrantzitsua da, lehen esan deguna, bai, gaitasunak, bai, hor daude eta ondo dago jakitia, baina betaurreko desberdinekin begiratu behar diegu. Eta ikasten degunean betaurreko desberdinekin begiratzen, gehiago identifikatuko ditugu, eta erraxago eta hobeto esku hartuko dugu. Talentu ezberdinei dagokienez, eta hau da, lehen aipatu dizuedan, Eusko Jaurlaritza garatu duen planean agertzen den sailkapena, izango genituzteke. Hor berde ilunean daudenak. Talde nagusiak, batetik, supergaituak, izen potolo haurik ez dakit jarri daiteken, baina hori dator, inglesez, gifted esaten zen, gazteleraz gifted hori super jarri zioten aurretik, super, eta gero dotado bakarrik berez itzultzean nahikoa zenakoan, baina eta euskeraz itzultzeakoan, begira zer daukagun, supergaituak. Bildur pixkat ematen du, Superman edo lakon bat izan behar dula moten du batzua, baina esatea nahi duen gauza bakarra da, horrek, talde hortan dauden aurrek, eta gustatuko litzaidake hau hori tituluekin baino ezaugarriekin lotzea. Nolakoa dira talde hortako aurrak? Talde hortako aurrak dira normalean, ebaluatzen diren edo ikusten ditugun arlo guzti horietan oso altu ematen dutenak. Beraien pertzentila 75 edo altuagoa izan ohi da, orekatuak izan ohi dira, denian dijoaz nahiko goian. Baina badaude gero batzuk, ogardian daudenak, talentudunak, eta hau izan daiteke arlo konkretu batean edo batzuetan eman daiteke, eta hauek aldize daukate, arlo konkretu eren batetan, hemen eskerrekoan, pertzentein oso altua, baina beste guztiak normal edo batzuk altuxeago edo abar, baina batez ere batian edo batzutan destakatzen dute. Horiek ere kontutan hartzekoak dira. Lehen pentsatzen zen adibidez gaitasun handiko ikasle batek arlo guztietan eman behar dituela. Eta karo, lehenengo taldekoi begira baldin bagaude, hoiek bai, baina hoiei begira bakarri bagaude beste asko galtzen ditugu. Orduan, egon daitezke, arlo desberdinetan ematen dutenak. Eta azkenik baita, heltze goiztiarrekoak edo goiztiartasuna erakusten dutenak, hau da txikitan, oindikan ebaluatu gabe eta txikia direnian da ikusten ditugunak bizkor datozela. Hoiekin ere adi egon behar dugu. Eta hor ditugu gainera Eusko Jaurlaritzako eskalak pasatzeko eta baita gero esku hartze espezifikoa egiteko. Hau litzateke labur bilduz ikusi dezazuen, koloretan dagoena da, pixkat ze pertzentiletan eman beharko luken alto da. Hor zeuden talde guztietatik, talde batek bakarrik ematen du, gutxi gora bera denian altu eta gero bestiak hor dijoaz. Adimen anitzen arabera. Adimen anitzak esan behar da, jo aurrak nerrelke garatu zuen teoriati datoz, baina batzuk daude onartuta, beste batzuk onartzeko, beste batzuk ikertzen, eta abar, hau da, adimen hauetaz hitz egiten badugu ere, hor aipatzen den bezala, beste asko ere, gerotak gehiago badaude. Honek esan nahi du, oraindikan ez dakigula zenbat esparru dauden edo 1000 esparru agar daitezkela pertsona bat adimentsua izateko. Eta honen nora garamatza? Ikustera deno garela nonbaiten adimentsuak edo zerbaitetan, eta askotan gauza batian baino gehiagotan. Ikuspegi honetatik begiratzen diegunean, ez dugu ikusten gaitasun handiko ikaslea irla bat bezala beste ikasleen artean, edo berdin adimen urritasuna daukatenak, ez dira irlak. Deno gaude elkarrekin, baina deno dauzkagu gaitasun desberdinak, gauza batzutan, beste batzutan, batzu gehiago gutxiago, edo gradu altuagoan edo bajuagoan. Baina balio dezala, aniztasunari bere osotasunian begiratzeko, eta hemen deno gerala, neurri batean edo bestean, eta gauza batean edo bestean, adimentsuak ulertzeko. Eta azkenik, asko gustatzen zait sailkapen hau baita jartzea, batez ere, hainbat eta hainbat ikasle bestela kanpoan gelditzen zaizkigulako. Izan ere, haurtxo bat jaiotzen danean, neurri handi batean, hor datorrez, biologikoki eta genetikoki, programatuta esan dezagun, hainbat gauza. Baina gero, programazio hori inguruaren arabera, eta berak inguruari erantzunez, garatzen duen izakera horren arabera, bere ezaugarri pertsonalen arabera baita, modu batera edo bestera garatuko da. Orduan,
gaitasun handiak, bai, badauka genetikarekin zerikusirik, baina ez da dena genetika. Inguruak zeresan handia du, eta norbera nola agertzen den guzti horrekin baita, norberaren izakerak. Orduan, guzti hau aztertuaz, eta batez ere, ikasleen ez soilik gaitasunak ere bai, baina batez ere ikasleen gestalt edo osotasuna aztertuta, zertaz ohartu ziren, behetzetan nahi jart. Ohartu ziren, hau ere berdina, hau da, adimenak mordoa dauden bezala, profilak ere gehiago egon daitezke. Kontua da, bereiek egindako ikerketetan, hauek behintzat agertu zirela, eta oso ohikoak direla profil hauek. Eta zeintzuk dira? Arrakastatsuak edo errendimendu ona dutenak. Hauek izaten dira normalean identifikatzen ditugunen 80% edo gutxi gora bera. Errexena direlako identifikatzeko, batez ere eskola eremuan. Honek ez du esan nahi, dena ondo joango zaienik. Oso desberdina da batetik, nota honak ateratzea, eta bere garaperan araberako bilakaera bat eukitzen ibiltzea. Ni egon naiteke oso emaitza honak ateratzen, baina oso errexe egiten dena, orduan ez dut ikasten, esfortzurik egiten, edo ez nabil ikasten ikasteko metodologia edo bateko eskemak egitea, burumapak egitea, eta ez daukat beharrik, horren beharrik. Askotan egon naiteke ni ez ikasten zenbait estrategia, baina oso emaitza honak ateratzen, gaitasun handiko ikasleetan askotan gertatzen dena. Orduan, kontuz, arrakastatsu bezala ikusten ditugun ikasle hauekin. Oso ondo dago, bai, emaitza ona lortzen dituzte, baina ikus dezagun, ea ikasi beharreko gauzak ikasten dabiltzan ere. Ea benetan garatzen dabiltzan pertsona bezala ere, edo beraien mailarako erresegia ote den ematen dieguna. Hori ondo begiratu beharra dago. Gainera oso desberdina da, eskola garaian edo eskolan arrakastatsua izan edo bizitzan, gero hitz egingo dugu hontaz baita. Baina eskola garaian emaitza honak dituenak, bizitzan ere emaitza honak eukitzeko, arlo desberdinetan, beste gauza batzuk ere garatu behar ditu. Eta bermatu behar dugu hori badabilela ikasten. Desafiatzaileak edo disruptiboak asko daude olakoak ere. Eta normalian dira talka egiten dutenak helduokin, izan daiteke gurasoekin, izan daiteke irakasleekin. Batez ere ez garelako konturatu bere beharrak zeintzu diren, edo ez degulako bere ustez, ez degulako berari komeni zaion hori ematen. Orduanok sortzen zaio olako deskonfiantza bezalako bat, jarrera menderatzaile eta oldarko eta disruptiboan erantzuten dutena, eta zer behar dute batez ere, konexio bat. Konexio handi bat, garrantzitsua pertsona helduren batekin, guraso, irakasle eta bar, baina gero baita taldeko kide direnaren sentsazioa. Askotan olakoak direnak, bai, handi ikusten ditugu, baina beraien barruan oso ahul edo oso zaurgarri daude. Eta behar dutena da talde pertenentzia baita, da taldeko kide diren sentsazioa, eta hor, autoestimua, autokontrola eta horrelako gauzak lantzea. Underground edo nabarmentzen ez dena. Hauetan, batez ere ditugu neskak eta mutilak, baina barnerakoiagoak direnak. Zergatik, nahi dutena da batez ere jendea enteratu gabe, isil-isilik pasatzea, eta hor daude ez, albada inork ez dezala jakin existitzen direnik ere. Hauei oso ondo etortzen zaie, beraien antzekoekin elkartzea. Eta beraien antzekoekin, azten dira ez, beraiek ere pixkat askatzen, edo aurrekoan eskola batean kontatzen zidaten, ikasgela batetan, omen daukaten eskato bat, eta mutiko bat, LH, 3 edo 4, hor. Eta esaten gurasoen, neskatoaren gurasoek, esaten dutela, ze ondo etortzen zaion, gure alabari, ez dakit nola dauka mutilak izana pentsatu Iker. Ikerrekin egotea ondoan. Azkenean Iker da erakustekoa, eta gauzak aurrera egitekoa, eta hor, ez da izkutatzeko perfil badaukana, lehenengo taldekoa da, arrakastatxua, eta zer gertatu zaio neskato honi, bestearen ondoan jartzerakoan, eta ikustean berak ere alduela, identifikatuta sentitu da, eta hor doa, ez? Orduan, hau da ikasle hauek batez ere behar dutena. Ez daitezela sentitu arraro eta izkutuan pasatu beharra baizik, eta beste batzukin konektatu eta aurrera egin dezatela.
Errendimendu baxukoak. Arraroa dirudi ez, gaitasun handia eta errendimendu baxua. Arraroa dirudi, baina asko eta asko ematen da. Batzutan ematen da errendimendu baxua neurri txiki baten edo momentu baterako, eta beste batzutan ja kronikoa edo luzeagoa izan ohi da. Beti begiratu egin behar da, zer da bilen pasatzen. Izan daiteke kontu emozional bategatik, izan daiteke lagunengatik, etxean, irakaslea, izan daitezke metodologia ez direla egokiak, izan daiteke oraindikan ez dakigula, eta agian errendimendu baxua du, baina izan daiteke agian 2 aldiz etiketatutako bat, eta oraindikan ez gerena hartu. Izan ere, 2 aldiz etiketatutako ikasleak, hau da, gaitasun handia eta gaitasun handiaz gain, beste zerbait daukaten ikasle hauei zer gertatzen zaie. Askotan, gaitasun handiko bezala identifikatu baditugu, egon daiteke, agian ebaluazioan bertan konturatu gara, baina batzutan, izkutatu egiten dute daukaten zailtasun hori, errestasuna daukatelako, egon daiteke dislexia bat osoikoa, edo diskalkulia bat, edo beste zailtasunen bat, eta gu ez konturatzea. Orduan, hor dijoaz, gaitasun handiko diren bezala, baina bapatian konturatzen gara, baina ikasle hau lehen hain ondo edo uste gainula estroposuka doa, ze gertatzen zaio honi, maiz gertatzen den kontua da, etiketa izkutua eukitzea. Eta baita alderantziz, zenbait ikaslekin txikiak direnian, edo esain txikiak, konturatzen garenean, konturatzen gara beraien zailtasunekin, baina zailtasun horien atzian gaitasun handi bat ere egon daiteke. Orduan, oso garrantzitsua bietatik betaurrekoak jarrita eukitzea eta ebaluazio osatu bat egitea. Era horretan bietatik heldu aldi ezaiokegulako. Eta hauei batez ere, 2 kontu daude oso garrantzitsuak. Ikas estrategiak erakustea bai, beraien zailtasun horiei eta aurre egitea, baina baita gaitasunei kasu egitea. Askotan, 2 aldiz etiketatutakoak zailtasunetatik soilik heltzen diegolako. Autonomoak ere asko daude, baina autonomiak behar dutena da aukerak. Dena oso egituratuta eta oso mugatuta ematzen diegunean, autonomo horrek ez daukate nahiko luketen bezala garatzeko aukera. Eta nora heldu daitezke? Bapatian ez errez egitera. Bada hor ipuin bat, ez dakit ezagutzen dezuen, ziurkaskintzun dekuko zue, baina loratxoaren ipuina, eskolara joan zela mutiko bat pospozik, eta irakasleak esan omen zuen, hasi zaitezte marrazki bat egiten, eta berak atera omen zuen kuadernoa, eta bere ilusiorik handienar, horria, eta bere ilusiorik handienarekin, da koloretako margoekin, hasi omen zuen, txoin, baina oraindik ez da, bale, eta etxoin zuen, eta berriro, azalpenak eman irakasleak, eta ez nahi luzatuko, baina labur bilduz. Ez dakizan bat azalpenen ondoren, irakasleak lore bat marraztu zuen, marrazkian. Arbelean, eta aur guztiek horrelako marrazkia egin zuten. Horrelako lorea esaten zien egiteko. Eta mutikoak oso ondo, gainera oso ondo egin zuen, perfecto. Arbelean zegoen bezalakoa, lorea oso ondo, eta hola ikasi zuen, ez? Gaina handik urte bat edo bira, beste irakasle bat okatu zitzaion, eta goragoko beste maila batean zegoen. Eta batean marrazki bat egin behar zuten. Gelakideak hasi ziren marrazkia egiten da bera papelaren aurrian. Etzen hasten. Eta irakasleak esan zion, baina marraztu, eta baina ze marraztuko, nahi desuna, ez dakiz zer nahi dedan. Karo, beti esan egin baldin badiegu, gauzak nola egin, autonomoak ere, oso esageratuan da, ipuinarena eta oso labur kontatu dizuet, baina ideia hor doa ez, autonomoek benetan aukerak behar dituzte, gara ditzatela, eta gainera, beti esaten dugun iniziatiba hori, gauzak egiteko gogo hori, izan dezatela gerora, nahi dugu gerora izan dezatela, txikiek daukaten nahi eman diezaiegun aukerak. Eta azkenik beste kulturero ingurune batetatik datozenak. Hauek ere kontutan hartzekoak, zergatik. Beste ingurune edo kultura batutatik datozenean, zenbait momentutan, gure kulturan, ez daukate, beraienian eukiko luketen bezalako errastasunik, edo aukerarik nahi duten hori nahi bezala azaltzeko, edo erakusteko. Orduan garrantzitsua da zenbait momentutan beraien kulturei, beraien ohiturei, beraien gauzei ere toki ematea aldegun neurrian eskolan ere. Baina kontuz, ez dira estatikoak, eta oso garrantzitsua da. Jarrera disruptiboan dagoen mutiko bat adibidez, ez da komeni esatea,
hau disruptiboa da. Ez, zerbaitegatik jarrera hori dauka. Zerbaitegatik hola dago, baina bera ez da disruptiboa. Horrela ulertu behar ditugu. Bestela, gure begirada hortatik eraikiko dute beraien izatea ere, eraikitzen dabiltza poliki-poliki, eta orduan, heldu daiteke momentu bat, bai, gero ja jarrera disruptiboiek hor geldituko direnak. Baina, txikiak diren bitartean, talde hauek oso aldakorrak izaten dira. Adibidez, bi aldiz etiketatua bazara, edo beste kultura batetatik zatozena bazara, hori hor dezu. Baina gero, edo autonomo izatea, edo arrakastatxo edo errendimendu honeko, edo desafiatzaile egotea, edo errendimendu bajo erakustea, horiek momentukoak izan daitezke. Eta ikusi egin behar dugu ze pasatzen den, eta batez ere garrantzitsua da, perfil ez egokienetan daudenak, perfilik egokienetara bideratzea, nerabezarora heldu baino lehen, edo nerabezaroko lehen urteetan alba da. Zergatik, baina nerabezaroan gure izakera orduan da gehiago definitzen dijoalako eta asko zailago izaten delako aldatzen. Sekula ez ezinezkoa, dena da posible. Baina zenbat eta lehenago egin lan hori hobe. Orduan guztia jarrita ditugunean, asko hobeto eta asko errazago identifikatu ahal izango ditugu ikasle hauek. Detekzio eta arreta goiztiarraren garrantzia. Askotan entzun dut detekzio goiztiarraren garrantzia, edo identifikazioarena. Eta egia da, bai, oso garrantzitsua da. Baina izan da dila, detekzio hori esku hartze bat egiteko. Orain dela urte batzuk, eta eske handikan gogoan dut, oso atzo izan balitz bezala, gogoan dut ama batek nola deitu zidan, ebaluazio bat egiteko zalantzan zegoen, ez? Eta, nik esan nion, bera kontatzen zidanagatik eta nik baietz, nik aholkatuko niokela ebaluazio bat egitea, eta, erabaki zuten baietz, eta egin zuten. Egin zuten ebaluazio bat handik bolada batera, ez dakit hilabete batzutara, berriz berarekin hitz egin nuen, eta esan zidan, asko eskertzen zuela aholkua, baina beraien kasuan okerrago izan zela. Esan zuen, ez dakiz zertarako ebaluatu dugun. Eskolan ez da ezer egin, ez da esku hartzerik egin, eta orain daukagun bakarra da, seme bat hemen superdotado jarrita daukana. Horrelaxe kontatzen zidan. Orduan kontuz, ebaluazioekin, etiketekin, da gauza guztiak, hau da, titulo potolo horiek baino, ezaugarriengatik ezagutu ditzagula ikasle hauek ere, eta beraien ezaugarrietatik abiatuz esku hartu dezagula. Bestela, on egin beharrean, kaltere egin diezaiek egulako. Eta zenbat urterekin komeni da. Albezain azkarren. Askotan kontatu dut, baina guri alabazarren adibidez, 9 hilabetekin esan ziguten gaitasun handikoa izan zitekela. Guretzat opari bat izan zen. Opari handi bat, hasieran sorpresaz eta harriduraz hartu genuelako, gaia berria zelako guretzat, baina gero ja adin horietan jakitea ume bat gutxi gora bera nola dabilen bilakatzen, edo zer dabilen bere burutxo hortan gertatzen, eta abar, guretzat guraso bezala opari handi bat izan zen. Orduan, helburua niretzat izan behar du identifikatzea, hori, jakiteko, ulertzeko eta horrekin esku hartzeko. Eta hori noiz, ahalik eta azkarren, ongien. Horrek ez du esan nahi, 9 hilabetekin edo urtebetekin o dena delakoarekin ebaluazio bat egiten hasiko garenik ez. Baina bai, adi egoten eta irakurri, zantzuak baditugu, edo norbaitekin komentatu, edo begiratu, edo, pixkat, ulertzen joatea da kontua. Eta gero garaia heltzen denean, ebaluatuko dugu beharra baldin badago. Noiz, hainbat adituren arabera, 4-7 urte da garairik onena. Zergatik, behin ja, adin hori pasatzen denean, asko eta batez ere neskak izkutatzen hasten direlako. Atzo bertan, ikastetxe batean egon nintzen, eta irakasle batek esaten zidan, berak, hainbat mutil bai, eta orain hitzaldia, formakuntza jaso zuten, esaten zian hitzaldia entzun ondoren, oraindikan gehiago etortzen zaizkit burura, baina neskak, ia bat ere ez, eta LH-en zen. Eta galdetu nion ze etapatan ematen zuen bera klasea, justu 3 eta 4 mailan uste eta esan zidala. Karo, ja, adin hori gutxi gora bera pasatuta. Orduan, adin oktatik aurrera ere, batzuk erakusten dute, baina beste askoia, eske zailak egiten zaizkigu ikuste ere, naiz eta guk begia jantzita euki, oso erraz kamuflatzen direlako. Orduan, beti egongo gera adi,
baina batez ere txikiak direnian gero izkutatu ez daitezen, edo jarrera ez egokiak hartu. Eta noiz izango du edozein ikaslek eskolan giro egokia. 3 kontu behar dituzte. Ulertua sentitzen denian, zereginak bere mailakoak direnian, eta jolas egiteko edo bere interesak partekatzeko lagunen bat, edo bere norbait duenean, nola baita esateko, ez? 3 kontutxo horiek dira. 3 horiek beteko bagenitu, lortuko bagenitu, saiatzen gerala, baina lortuko bagenitu, eskolan asko hobeto egongo lirateke ikasle hauek. Beste edozein haur bezala, azkenian hori da. Orduan, esku hartzerakoan, maiz egiten didaten galdera izaten da, bueno, ez dakit zer gehiago emango diot. Askotan ez da zer gehiago ematea, zenbait kasutan zer gutxiago ere bai. Askotan, oktidoa gehiagotik baino. Orduan, zer gehiago baino gehiago da hau ez. Nola lagunduko den nik ikasle hau da, nola ikusten den nik ikasle hau bere osotasunean. Hortik begiratuta, 3 arloak landu ditzazkegu. Baina, gero, ez naiz hartuko ja hemen dokumentuetan da bar, baina ikasle hau edako bakoitzakin esku hartzeko, orain ja planak esan duen bezala, norbanako jarduera plan bat egingo genuke, eta oso garrantzitsua da, norbanako jarduera plan hortan, familia ere informatuta egotea, eta familiaren ekarpenak ere jasotzea, eta berdin, elkar eragite positibo batzuk sortzeko tresnak izan daitezela. Eta ez izugarrizko txostenak eginda kajoian gordetzeko, bestela alperrik denbora pilo galtzen degulako, eta hobe delako. Gauza laburrak, zentzudunak, eta batez ere praktikara eramango ditugunak egitea. Hori aipamena, hezkuntza neurri orokorrak izango ditugu, alde batetik, eta bestetik espezifikoak. Zertzu dira orokorrak? Ikasgelan edozein ikaslerentzat hartu daitezkenak, berritzegunearen oneritzirik ez dana behar, hau da, nik irakasle bezala edo tutore bezala, neuk erabaki dezaket, zenbat eta hobeto beste irakasle taldeakin eta eskolako aholkulariakin edo nadalakoekin hitz eginda egiten badegu eta denok kohesio batian mugitzen bagera, baina ikasgelan norbera arduratzen da. Ez dauka beste baten oneritzirik beharrik horrek. Orduan, hori edozein momentutan egin dezakegu eta komeni da gainera egitea ikasle hauentzat eta denentzat. Eta hor egongo litzateke aberaste kurrikulara. Aberaste kurrikulara beti da onuragarri eta guztientzat. Baina, askotan aberaste kurrikulara ez da nahikoa. Ikasle asko daude, aberaste kurrikulararekin bakarrik nahikoa ez dutelako, ez duten abarkatu. Eta hauekin ja hartuko genuke neurri espezifiko bat izango litzatekena, edo berarentzat bakarrik aberaste kurrikular espezifiko bat egitea, edo kurrikuluma zabaltzea, hau da, aukerak izatea goragoko mailetara joatea zenbait ikasgaita momentutan, edo baita mailaz pasatzea. Aukera desberdinak daude. Baina aberaste kurrikulara beti komeni da egotia. Eta besteak beharra badaude baita. Orain, zenbait kasutan baita, egia da, ebaluazioa egin, eta batzutan oso argi ikusten dela, perfil horrek agian aberaste kurrikular bat baino beste zerbait gehiago edo desberdinagoa, gehiago baino desberdina behar duela. Orduan, ikusi beti ongi. Eta gero garrantzitsua baita, hartuko den neurria bezain garrantzitsua dela neurri hori nola aplikatuko den. Hau oso garrantzitsua da. Egon daiteke neurri berbera, baina gelan eramateko moduagatik edo nahiko ongi edo esain ongi egon daitekena. Nik gogoan dut gure seme-alabak adibidez bata LH3 zegoela, bestea 6. mailan zegoen, eta LH3 zegoenak etxera etorri zenian behin esan zidan, etorri zen, da, zak moduz, da, esan zidan, ongi, ongi etzuen esan zidan, txinakin bukatu dugu, txinari buruz ebiltzen ikasten. Eta esan nion, bukatu dezue, ongi ez? Eta esan zidan, ongi? Nola ongi? Txinan egongo dira gauzak ikusteko. Eta negeltu nintzen pixkatola ez. Eta ze bat, basaten zuen berari oso sakontasun gutxi, oso erresa iruditzen zitzaiola, oso azalekoa dena, eta barrolak ejatzen zen, eta bueno, kasualitatez, urrengo gunean edo bi barru tutorearekin bilara neukan, hitz egin genuen, eta tutoreak eran zuen, noski, gelan,
Gelan ez badu hori esaten edo ez badu erakusten, askotan irakasleak ez daki hori gertatzen denik. Orduan hor, garrantzitsua da komunikazioan bat egotea. Hitz egin genuen, eta erabaki zen, irakasleak ere, elkarrekin erabaki genuen, bentsat Txinarekin jarraitzeko aukera ematea. Berak denbora librea zeukanian edo alzuenian. Eta eman zion irakasleak aukera. Nik ez nion etxean ezer esan. Baina hurrengo egunean, etxera etorri zenian pospozik, irrifarra belarritik belargira zeukala, esan zian, badakizu zer, amatxo, zer, Txinarekin jarraituko dut. Bai, eta ze ingo dezu. Aukera eman dit irakasleak sakontzen jarraitzeko, baita. Bakizu zer aukeratu zuen sakontzeko, berak bere gai bezala Txinaren inguruan. Txinako enperadoreak eta dinastiak. Berak jakin mina zeukan, ea Txinan zergatik zeuden hainbeste enperadore eta dinastia eta kontu horiek, eta horren inguruan nahi zuen lan bat egitea. Irakasleak aukera eman zion, eta aukera eman ondoren, gainera aukera eman zion gero gela nahi bazuen azaltzeko. Azaldu zuen, denak isil-isilik egon omen ziren entzuten, baina politena ze izan zen. Horrekin, sortu zela urte osorako, edo unitate didaktiko askotarako, mugimendu antzeko bat, non beste ikasle batzuk ere, beste zerbaitetan sakondu nahi zuten, beraiek lanak egiten zituztenak, eta horrela joan zen, ez? Azkenean, gelako mugimendu poli bat sortu zen. Garai berberean, alaba zegoen 6. mailan. Eta 6. mailan zegoela, antzeko zerbait gertatzen zitzaion, batez ere euskeran kejatzen zen. Eta irakasleari esan egin genion, oso erresa, eta denbora asko ematen dula ezer egin gabe, eta abar. Eta irakasleak esan zigun, berak eskolan ondo ikusten duela, berarentzat ondo egoten dela, karo. Dia itxuraz, beti parte hartu, lagunak bai, lanak ere egin, eta orduan pentsatzen dugu ondo dagola. Baina barruan, ez zegoen bat ere gustora, eta batez ere arlo batzutan. Eta irakasleak esan zen, ez dugu aukera emango diogu, eta eman zion aukera. Eta zera baki zuen egitea, euskerako orduan zen, da zerbait lotura zeukan euskararekin. 6. mailan zegoen urtebete aukeratuta, pentsazea adina, 5. mailako baten adina oraindikan. Berak aukeratu zuen gaia izan zen Jose Miguel Barandiaran eta antropologia. Berak hori nahi zuen ikastea, batez ere, antropologia zer den, ulertzeko Jose Miguel Barandiaranek zer egin duen euskal kulturaren alde, eta euskal herriaren alde, ez? Han ibili zen, ikertzen, egiten, eta PowerPoint bat prestatu zuen, talako batian esan zidan, bukatu zuela, eta gurasoi esan zigun, ea imprimatuko genion, da inkuadernatu. Eta eskura eman genionian, esan genion, zer bihar ikastolara eramango dezu, eta ez dut eramango, esan zigun lehengotik. Ez dezu eramango? Eta zertarako eraman behar dut. Eta ez dakipa, esan genion. Bere erantzuna izan zen, karo, zertarako eramango dut, irakasle horri berdin bazaio. Horrela erantzun zuen. Buko lautzi genuen kontua. Gaur egun batxilergoan dago, 6. mailan gertatu zen hori, batxi 2. Oraindikan irakasle horrek galdetu ere ez du egin, lan hori egin zuen, ez duen, edo nun dagoen, edo abar. Orduan pentsa, askotan neurri berbera dago, baina gero guk hori ikasgelara nola eramaten degun, eta zer egiten degun guzti horrekin hor dago, batez ere zuko ateratzen diona kontuari. Orduan, ni beti esaten dut, neurriak oso ondo daude, eta jakin behar ditugu eta kontutan hartzekoak dira, baina guk pertsono gehiago balio dugu barkatu edozein neurri baino. Eta beste kontu bat, aipatu nahi dudana da, lehen aipatu dugu desberdina dela, eskolan arrakasta izan edo bizitzan arrakasta izan. Arrakasta diodanean, gauza asko sartzen da, esan nahi de, pertsona zoriontsu bat izatea nola baita esateko. Orekatu bat zoriontsu dagoena, bere esparru desberdinetan. Pfeiffer urte askotan ibili zen gaitasun handiko ikasleekin eta konturatzen zen eskola garaian arrakasta izaten duten hainbat eta hainbat ikasle, arrakasta akademikoa izaten duten hainbat eta hainbat ikasle, gerora bizitzan zehar ez direla hain arrakastatxoak izaten. Eta zaten zomena zerrektatzen da hemen, eskolan dena hain errez, hain nota honekin ataratzen dute, eta gero bizitzan edo bikote kontuan dela, edo familian dela, edo unibertsitatera joaten direnian, edo ikasketak aukeratzerakoan, edo bere arlo emozionalian, 1000 esparrutan gaizki ikusten zituen batzuk. Orduan ikertu zituen, baina bizitzako garai desberdinetan, hasi eskola garaian eta helduak ziren arte. Eta zertaz konturatu zen,
Gaitasun handiko ikasle guztiek eskolan arrakasta lortzen zutenak eskola garaian buruko indarguneak zituztela garatuta. Eta zein dira buruko indarguneak? Batez ere. Inteligentzia, sormena eta planifikatzeko eta arazo egoerei irtenbidea aurkezteko trebetasunak. Orduan horiek dena zeuskaten ikasi eta ikasi zuten hori erabiltzen. Zer ez zeukaten? Bihotzeko indarguneak. Hau da, arrakasta lortzen zutenak bihotzeko indarguneak ere garatuta zituzten, baina besteek ez. Eta zeintzu dira bihotzeko indarguneak? Trebetasun sozialak, oso garrantzitsuak, azkenean gizakia izaki sozial bada, eta bizitzan harremanak oso garrantzitsua di, orduan trebetasun sozialak, adimen emozionala, norbera ezagutzea lehenengo, hau da, norberaren emozioak eta hoien kudeak eta besteak ulertzea eta besteenak ere jakitea nola eraman, eta izaerarekin lotutako hainbat bertute, humiltasuna dela, egukia dela, empatia, bizitzarekiko ilusioa, eskerrona, eta ikasketekiko edo egiten dezun horrekiko maitasuna. Orduan, hau zuten ikasleek ikusten zen asko arrakasta gehiago lortzen zutela bizitzan, eta goiko hiek garrantzitsuak direla bai, baina ez hain garrantzitsuak bizitzara begira. Zuk bestea badaukazu poliki-poliki egingo dezulako goikoa, baina bekoa falta bazaizu erren daukazun hori handiagoa delako, zailagoa dezu aurrera egiten. Eta ala esaten zuen, ez? Bihotzeko indarguneen triadak bizitzako lorpen garrantzitsuak aurre ikusten ditu. Arrakasta, osasuna, zoriontasuna, onki izate subjektiboa, eta oso garrantzitsua da. Gure norbanako planak egiten ditugunean, edo augari zer emango diot pentsatzen gabiltzanian, pentsa dezagun osotasun hortan, hau da, ez bere gaitasunetan soilik baizik eta ikaslea bera. Horek hau da. Eta hortan familia eta ikastetxearen arteko elkarlana esanik ez oso esanguratsua da. Eta bueno, baina amaitzeko, gogoratzea ahalmena edo errendimendua daukaten, ahalmena edo gaitasuna daukaten ikasleetaz ari garela. Beste kontu bat dela errendimendua edo bikaintasuna. Hori argi izan behar dugu, bestela asko konturatu gabe pasako zaizkigulako. Oso talde heterogenea edo anitza dela, eta ez dituztela denek emaitza honak ateratzen, ezin dutela bakarrik egin, bakarrik aurrera egin, inguruko helduon ulermena eta laguntza behar dutela. Eta amaitzeko guzti hau, guraso taldeak eta udaletxearen laguntzaz, baina batez ere guraso taldeak eta mugitu duenez, nahi nuen gurasoentzat eta gurasoekin batera baita hezitzaileentzat, baina zenbait gomendio nire ustez oso ongi etortzen direnak. Batzutan gaitasun handiko haur bat daukagunean, zer daukagu ez, zer da hau, hasierako hori olakoa izaten da, baina aurrera egin ala konturatzen gera haur bat dela. Eta haur izate hortan bere berezitasuna kontutan hartu behar ditugula. Ez dauka beste misteriorik, baina gutxi gora bera hau litzateke ez. Lelena, gogoratu ume bat dela, zenbait momentutan heldu bat bezala jokatuko du, edo heldu baten kontuak erakutsiko dizkigu. Baina ume bat da, eta gurasoak, edo hezitzaileak, edo irakasleak, edo helduak gu gara, hori argi izan behar dugu. Maitatu bere osotasunean, den bezalakoa, ez bere gaitasunengatik edo egiten dituen lorpenengatik, hori ere baloratu, baina ez horregatik maitatu. Maitasunak ez dauka baldintzarik. Gogoan izan, haur sentibera eta intentsitate handikoa dela. Ez konparatu nebarreba edo beste haur batzuekin. Alboan senti zaitzala edo gaitzatela, arreta zentzun. Saiatu bere jakinmina elikatzen. Zerbaitegatik triste dagoenean edo arazoren bat duenean, entzun, ulertu eta saiatu lasaitzen. Izan leiala eta izan leiala berarekin eta gainontzekoekin. Gogoratu inguruan gertatzen denaz asko jabetzen dela. Gogoratu mugak eta arauak behar dituela. Hau ere oso garrantzitsua. Haur bat da, eta zenbait momentutan heldu bat bezala baldin badago, edo iruditzen bazaigu berak badakiela edo berak egingo duela, bai, baina hor behar gaitu
mugek, askotan ezetz bat esateak eta abar, indartu gehiago egiten dituztelako, eta bere tokian gehiago jarri ahuldu baino. Orduan, mugak eta arauak behar dituzte haur hauek ere, baina ez jokatu zurrunegi, hori ere garrantzitsua. Zurruntazunarekin kontuz, azalpenak behar dituguzte. Ez hau nik esaten dudelako eta horrela nahi dudalako. Ez, eman azalpenak, jokatu malgutasunez zenbait momentutan, eta uler dezala. Bere azerrealdeak onartu, txikiagoekin konparatu gabe. Liskar baten ondoren hitz egin berarekin, dena ondo dagoela, eta maite duzula sentidezan. Oso garrantzitsua da, lehen esan degun bezala irudimen handia daukate, oso emozionala dira, oso intentsitate handiak, pentsa liskar baten ondoren, edo ez ulertu baten ondoren, edo zerbait gaizki egin dutenian, askotan nola sentituko diren. Beraz, orduantxe behar dute babesik handiena. Esaten da, ez dakit nola den esaldia, baina maitana esatela gutxien merezi dudanean, ez? Gogoan izan dezagula hori, benetan horrela behar duteta. Hau da behar dutena, konexio, hau da, gu geu behar gaituzte, ulertzea eta bat egitea beraiekin. Eta lotura seguruak harreman afektibo positiboak bermatzen ditu. Haurraren autonomia sustatzen du, eta bere buruaren eta besteen ikuspegi positiboa sustatzen du. Hau da, haur bat ondo konektatuta hasten denian, bere inguru txikiarekin, hasi etxetik, eskola, eta bere adizkide talde txikitxoa, hori da bilgaratzen. Ezin diogu eskatu lehengotik bizitzara aska dadila, poliki-poliki joango da egiten. Izan ere, gaitasun handiak ikusi dezue zenbat kontu dituen, gehi aipatu gabe utzi ditudanak, baina guzti hau jarri diezaiokegu haugari edo motxila handi bat eta pixu bat bezala, jarri diezaiokegu ez hor darama eta horrela senti dezake, edo horrela. Hau da, bere motxila eta bizitzan lagunduko diona, bera den bezalakoa izan da, ez hobea edo ez txarragoa, baina hau naiz ni, hau daukat eta honekin aurrera noa. Hau erakusten badiegu, ulertuko dutelako beraiek nortzu diren zer daukaten beraien hortan eta bizitzari itxaropen ez begiratzen. Eta oso garrantzitsua da, autoezagutzak ematen digulako zoriontasunaren oinarria. Erika Landauk adimen gaitasun handiaren ikuspegi holistikoa garatu zuen. Eta hau da niretzat adimen gaitasun handia. Adimen gaitasun handia ez da momentu konkretu batian pertsonak egiten duena, edo ez da ebaluazio batian pertsonak erakutzi duena, edo emaitza honak ateratzen ditunean, edo abarrez. Adimen gaitasun handia garatzen dijoan zerbait da, gure bizitza osoan gainera. Hasiera batian hor gaude, erdian Erekak esaten zuen bezala, gure gaitasun, edo gure talentutxu, edo gure izakeratxo horrekin. Baina poliki-poliki zabaltzen goaz, bizitzan handi egiten goazen bizitzan aurrera goazen einean, zabaltzen goaz, eta azkenian hor bukaran ikusten dezue excelentzia jartzen duen hori ez. Zer da bikaintasuna? Gu garenarekin da daukagun horrekin ulertzea eta besteekin eta bizitzarekin bat egitea. Hori da azkenian adimen gaitasun handia. Beraz, sinetxi dezagun berengan, beraiek beren buruan sinetxi dezaten. Eta eskerrik asko, guztioi. Zuei. Bai, oin galderekin eta hasi baino lehen, komentau nahi notzuen gaurko Amaiaren hitzaldixe, grabau egin dugu, zuek etzari agertu, bakarrik agertu da Amaia, eta Amaiak proiektau da bena, eta jarriko dugu seminarixoko YouTubeko kanalien, bai? Hemen zauzienok, bikoti etxien gelditxu baldin bada, etxien konpartidu alizateko, edo nahi dozuen momentuen konsultatzeko, bale? Orduen, oin galdera erantzunen txandie da, aprobetxau. Altzau eskue eta ni mikroakin jongo naz. Venga, ez lotzatu. Haupa, atzaldeon. Ni galderatxo bat, gurasoei, ez dakit, ze
ze konsejo, zela landu, hor, ez dakit, ebaluak eta itxeko edo dudatan daren guraso horrei. Ze, alde batetik bai aipatu dozu, ze gauza onda euskan, baina beste alde batetik be, komentatu duzu, etiketate arazo horrek, orduan, dudatan daren guraso horretzat, gu guraso taldian gare, eta gu ja sartua. Baina badakitz beste batzuk, eta badarela hor, esan, ez esan, komentau, ez komentau, horri buruz, ze gomendio, zer, esan guzu. Bai, oso ondo. Bale, eskerrik asko. Bai, azkenean etiketa bada. Etiketa bada, jartzen zaiena, ez? Adimen gaitasun handia. Eta batzutan pentsatzen da, ez dela komeni etiketa hori jartzea, batez ere desberdin ez dadin sentitu, ez? Begiratu behar dugu baita arrazoia zein den. Izaten baldin bada, desberdin ez dadin sentitu, aurroria sentitzen dabil. Aurrore barruan, badaki zerbait desberdina gertatzen dabilela. Eta askotan, etiketa batek, erantzun bat ematen die, izen bat jartzen zaio, pasatzen zaien horri, ulertu egiten dute zer gertatzen den, eta lasaitasuna ere hartzen dute askok. Horretarako ondo egin behar dira gauzak. Egiten badegu, ebaluazio bat egin. Aurrori ez azaldu, gaitasun handiko izateak, zer suposatzen duen, esan bakarrik, gaitasun handikoa dela. Eta gero gainera, ez badego esku hartu behar, lehen aipatu dedan kasua hori izan zen, orduan, hor ja, zupentsa, berak ez baldin badaki benetan zer gertatzen zaion. Esku hartze espezifikorik ez baldin badago. Eta gainera, inguru guztiak baldin badaki, bera gaitasun handikoa dela. Askotan gertatu da baita, ez, pertsona hauek, azkenean ez dakitenian, bero berauen burua ez dutenian hain ondo ezagutzen, ahul edo lehen aipatu dugun zaurgarritasun hori hor daukate. Zaila da, pertsona batek autoestimu ona ez eukitzea, autoezagutzarik ez badauka, ez badaki beran orden, nolakoa den. Orduan, zenbaitek bullyinga ere jasaten dute. Asko, erresak izaten direlako, ez? Superdotado, ez dakiz zer. Baina zu pentsa, neska hori edo mutiko hori, esan zaionetik, bera gaitasun handikoa dela, berak badakiela zer den hori, ulertu duela, eta naturaltasunez eramaten duela. Ez horrek indarra ematen dio. Eta norbaite superdotado esaten badu? Behiratuko dut, esango du, beste garrantzirik emango. Guk adibidez, lehen esan dizuet, nagusia, 9 hilabetekin esan ziguten, gero ebaluazioa 5-ekin, 5-6-ekin egin genion, eta txikia baita berehala konturatu ginen, eta 5 urtekin egin genion ebaluazioa. Eta lehenengotik esan genien, baina ez hitz potoloiek edo gaitasun handikoa zera, baizik eta beraiek momentu hartan ez zeuden egoera eroso baten eskolari zegokionez. Zergatik, batez ere, adin kronologikoaren arabera egindeko taldeak daudelako, eta dena adin kronologikoaren arabera mugitzen zelako. Orduan, ez zeuden eroso, eta azalpen bat behar zuten. Orduan, azalpena hemen zitzaienian, lasaitu ziren, eta esku hartu egin zen. Orduan, kasu hortan, oso positiboa izan zen. Gaur da eguna, beraiek hortan pentsatu ere ez dutena egiten, eta beraientzat, hor daukaten kontu bada, baina ez dutena buelta gehiagorik ematen. Horrek, suposatzen du, ebaluazioak niretzat suposatzen du ez papel bat, baizik eta gero esku hartze egoki bat. Desberdina da gero, nerabeen kasuan. Neraben, adibidez txikia direnean gurasok erabakitzen dugu normalian ze egin. Baina ja nerabeen kasuanik beraiekin hitz egingo nuke, ja beste heldutasun badago, eta beraiekin hitz egin, entzun, bera ze pentsatzen duen, eta nahi badu ebaluazioa egin. Beste gu derrigortuko, berak ikusiko, berari entzungo diogu. Baina askotan, bai gertatu da nerabeen kasuan, ebaluazioa egin, eta gero ez nahi izatea berak inungo esku hartzerik. Baina nahikoa izatea berarentzat, hau da gertatzen zaidana, hau zen dena, orduan bapatian ez, eukiduen bizitza ibilbideari erantzun bat bezala edo, argi bat ematen zaio. Orduan, ni pertsonalki, bai aholkatzen dut ebaluatzea, baina izan dadila, zentzuz eta gero
erantzuteko, ez, hortik. Izan behar baldin bada izkutatzeko eta ez errez egiteko, eta ez dakit zenbaterainoko zentzu eukiko luken. Ez dakit erantzun dizudan, o beste zerbait nahi zen umeta, bai. Pixkat nik ala ikusten dut bai, eta ebaluatzea niretzat beti da positiboa, eta zezanik ez horrezan degun bezala 4-6 urte bitartian. Hori da niretzat alde badezue behintzat, bildurri gabe egin ezazue, zergatik. Garai hortan ebaluatzen degunean, aurre hori oraindik normalian oso espontaneoa, oso naturala da, eta gero hezkuntza neurriak ere hartzeko asko errazagoa dela. Guk adibidez biak mailaz pasata ditugu. Beraientzat momentu hortan neurririk egokiena hori zelako, baina gaur egun, bata batxillergoan da, DBH-en dauzkadanean, ez nituzke mailaz pasako, beste realitate bat da. Orduan, ikusi behar da, momentu bakoitzian, bai ebaluazioak eta bai esku hartzea nola, ze arrazoirekin da, eta zertarako egiten dugun. Bai. Beste galderan bat? Kaixo, Maia. Kaixo. Ebaluatzea zari zara. Bai. Zela egiten da ebaluazio bat? Zer da ebaluazioa? Eta arduratzen hauen kontu bat. Fidagarria da beti? Zenbaterainoko emaitzak zuzenak dira edo batzuetan falso positiboak eman daitezke hor edo ez da egite, arriskurik bat duen alde hortatik. Bai, oso ondo, eskerrik asko. Bat, nola egiten da, eta bestetik fidagarriak diren, bale. Egiteko modu desberdinak daude. Nik ebaluazio desberdinak ikusi ditut, eta adibidez, ikusi ditut batzuk, adimen kozientea ebaluatzia bakarrik. Hau da, CI atera, eta listo. 150 baino gehiago, gaitasun handia. Ez baldin bada, ez. Baina esan degun bezala, gaitasun handiak ezaugarri pertsonal batzuk eta beste gauza batzuk ere sartzen dira hor kontuan, ez? Orduan, garrantzitsua da, adimen kozientea, bai, begiratuko dugu, baina horretaz gain, ikustea baita, lehen esan deguna, zertarako gabiltze ebaluatzen, pixkat horti dijoa, ni nahi baldin badet, nire inteligentzi maila bakarrik ikustea, adimen kozientea aterata, nahiko izango nuke, hori nahi badet jakitea. Baina esku hartzeko nahi baldin badet, hor ja, batetik hori, kognizioa aztertu beharko nuke, baina aztertu beharko nuke baita, nire egoera sozioemozionala nolakoa den, nire ezaugarri pertsonalak nolakoak diren, nire ikasteko ohitura edo motivazioak nolakoak diren, zailtasunik baote daukadan, eta gauza desberdin asko ebaluatu behar dira, gero esku hartze egoki bat egiteko. Orduan, zenbat eta osatuagoa, hobeto. Eta gero, fidagarritasuna, galdetu didazu baita. Bale, zenbaterainoko fidagarritasuna. Eta gero, nola ebaluatzen den, ez? Bueno, batzutan egoten dira, batzutan ez, asko erabiltzen dira proba estandarizatuak, adibidez inteligentzia neurtzeko desberdinak daude, baina gehien erabiltzen dena hauekin Wixa da, badaude beste batzuk ere, baina bueno, hemen berritzeguneak ere gehien hori erabiltzen du, eta batez ere beste asko ere pasatzen dira, baina gero hori izaten daia dena isladatzen edo gehien kontutan hartzen dutena, eta gero proba desberdinak, aipatu ditudan beste gauzak neurtzeko. Halere, lehen aipatu detor Anne Maria Roeper, ez dakit ezagutzen dezuen, berak hainbat eta hainbat adimen gaitasun handiko ikasle identifikatu zituen, eta egiten zuen gauza bakarra zan, ikasle horiekin egon, hitz egin, jolastu, eta ebaluazio kualitatiboa egiten zuen. Hau da, ikasle hori ebaluatu behar zutenak, gaia oso ondo ezagutzen zuten, askotan testak pasatzen dituztenak ez dituzte ezagutzen hain ondo, ikasle hauek, eta hor sortzen dira gero kontatuko deguna. Orduan, honez egiten zituen kualitatiboak, hau da, bera bazekien, edo ze sakontasun emozionalekin erantzuten zien zenbait gauzei, edo ze galdera bitxi egiten dituzten, edo nola jolasten duten, nola begiratzen duten, gauza guzti horiek lantzen zituen da hala egiten zuen ebaluazioa. Orduan, ondo dago testak eta alde kuantitatibo hori, baina nire alde kualitatiboa ere gustatzen zait sartzea, hori ere kontutan hartzea. Eta gero, fidagarritasunaren inguruan, haur batek, demagun ematen duela 135-eko adimen kozientea. Hori zoriagatik edo batzuk hola erantzun eta parian ala tokatu delako izatea oso zaila da. Orduan, nik normalian, ebaluazio batian ikusten dedanean, haur batek nahiko argi ematen duela adimen gaitasuna handia izan dezakeela, pentsatzen dut.
Orain, ebaluazio batek erakusten badit, nahiko argi, ikasle batek adimen gaitasun handia ez duela ematen, ez, demagun, baina guk zerbaitegatik zantzuak ikusten genituen eta ikasle hori bidaldi egin dugu ebaluazioa egiten. Hor ja, gauza asko begiratuko nituzke. Zergatik, guk zantzua ditugun ikasle bat begiratu badegu eta ebaluazioak ezetza eman badu, hor 1000 gauza pasa daitezke. Egon daiteke ikasle hori momentu ezegokian egotia. Aurroko batean esan zidaten, guraso batzuk kontatu zidaten, semea ebaluatu zuten eta ez zuela eman, ez du eman, baina egia esan behar dizut baita, ez zegoen bere momentuiko nenean, justo orduan txe, erdi depresioaken zegoen da psikologakin hasi berri zegoen. Karo, olako momentu batean egiten badegu, agian, ez dakit horregatik izan zen edo ez, baina karo, gerta daiteke orduan, bat, aurra zegoeratan dago, bi, ze momentutan egin diogu ebaluazioa? Ikusi ditut, entzun ditut, ebaluazio batzuk, agian aurrari jolasa orduetan egin zaizkionak. Edo berari heziketa fisikoa eta artistika pilo bat gustatu eta ordu horietan eraman dutena ebaluazioa egiten. Edo lagun guztiak parkera atera dira metartean bera ebaluazioa egiten gertatu denean. Geratu da, nola erantzungo du ikasle horrek? Gainera etxera etorri eta kexas egon da, bera beste lan batzuk egiten egon behar izan delako. Orduan ebaluazio horiek, kontuz begiratu behar dira. Ematen badute bai, baina ez badute ematen, beti begiratu zer gertatu da hemen. Beste arrazoi bat izan daiteke, ikaslea aspertzea, hori ere ematen da batzutan, hau da, bapatean ikusten dezu. Ondo erantzuten ditu, heltzen da momentu bat, eta zaten, nahiko, gaizki, azten da, edo zer gauza erantzuten, edo olakoa daudenean ere, kontuz, eta beste batzuk izan daiteke baita nahita, lehengotik. Horretik esan dut, zenbait kasutan, eta batez ere eraben kasuan, eta beraiekin hitz egin, nahi badut eraman, eta gertatu, ikusi ditudalako kasuak, ebaluatzera eraman, eta erantzun batzu, baina ematen zuena, adarra jotzen gehiago zebilela erantzuten baino, ez. Orduan, gauza asko begiratu behar dira, bai. Baina, alderantziz, hau da, emaitzek bai eman, azkenean froga desberdinak pasatzen dira. Emaitzetan argi ikusten dedanean, hori positibo faltsua izatea, ez detain argi ikusten, alderantzizkoa bai bezala. Ulertzen da, txigora bera? Zuri, eskerrik asko. Beste galderan bat? Eta ebaluazioa esan dezula, eta aipatzea nahi detau. Sormena da kontu bat, ebaluazio hauetan neurtzen dena baita, ez? Baina, karo, sormena, zer da sormena, azteko? Sormenak oso definizio desberdinak eukiditzazke. Eta nola neurtzen da? Hau da bai, badauzkagu froga batzuk, eta baina benetan froga horiek benetan ikasle horren sormena neurtzeko gai izango dira, demagunik sormena modu batera, edo esparru batean erakusten dedala, edo batez ere modu berezi batetan. Eta froga horre beste batera neurtzen badu, opentsa batez ere idatziz jasotzen den sormen proba badaudelako batzuk, idatziz jasotzen direnak. Eta pentsa ikasle horre zailtasunak eukitzea idazterakoan. Karo, ezingo du, nahiz da sormen izugarri auki, ez du sormen frogan altu emango. Orduan dena oso kontuz begiratu behar da. Eta batez ere, emaitzek espero deguna ematen ez dutenian. Bai, sormenarekin ere kontuz. Besteren bat? Listo, ja amaitutzat emongo gu, bai? 3 hortxo, lehen ekaitzek esan daben moduan, urriaren 3an, hasiko die, herriko ikastetxe guztixetako irakasliek formakuntzak jasotzen, bai? Amaiaren hitzaldi hau ziklo orokor baten barruan egongo da, eta nik uste dut bergaran privilegiatu batzuk izango garela, urria azaroa bitarte horretan, aurrezkuntza, lehen hezkuntza, DBH eta batxilergoko irakasle guztixek, beraien lan egutegi eta ordutegi barruan, formakuntza jasoko dabielako, bai? Hori lehenengo aipamena. Bigarrena, lehen esan dotzu edana, Amaiaren hitzaldixe seminarixoko YouTubeko kanalien egongo dela, eta hirugarrena, ordeko zue
Bergarako guraso taldearen elbide elektronikue, eurekin harremanetan jarri gure badozue zuzenien elbide horretara idazti baino esteko zue, edo bestela nire bitxartez nik jarriko zaitxuet harremanetan. Bale? Venga, eskerrik asko etortzia itxik. Eskerrik asko denoi.